Arratsaldeon, ongi etorri. Gaurko ekitaldi honekin, misterioari dario izeneko hau emanaldi honekin, hasten gea lagunen zehar Donostia 2016ko hiri kulturala, Europako hiri kulturalaren ospakizunak. Eta gure ohituraz zarra, esango nukenik badala, poesiari garrantzia ematea. Hitza, musika eta poesiari. Eta hortarako, Urola Garaia eta Goierritik datozkigun lagunei, eskerrak eman nahi dizkiet, ez da egun ona, guretzat, aste barruan gaude, baina etorriko zirela. Eta Andoni Salamero olerkariaren poesia, Pello Ramirez txeloa, Jon Goenaga pianoa, eta Josu Maroto gure laguna eta lankidearen marrazkiekin, hasiko da emanaldia. Sorpresa bat dugu, esku programan agertzen ez den Saatxa Ramirezek ere dantza egingo duelako. Mesedez, mugikorrak, itzali, alik eta hobekien atera dakigula hau. Eta besterik gabe, 3 egunean zehar, bihar, jakingo zute hor, duzute eskun artean, esku horrian, agertzen da programazio osoa, eta horretaz naiz geldituko. Besterik gabe, benetan gure lagunei ongi etorri emango digu. Nahi duzutenean etorri, mila esker.
We are in another program of Brain Radio. Kaixo guztioi, hemen gaude Garun irratiko programan. How do you know we have two hemispheres into the brain? Ondo dakizuen bezala, gure garuntxoan bi hemisferio dauzkago. The one of the left is the hemisphere of reason. The second one is the hemisphere of the emotion. Ezkerrekoa arrazonamenduaren hemisferioa dugu, aldiz eskuinekoa emozioarena. Okay, we will begin activating the two hemispheres. Ondo, ekin diezaiogun bi hemisferio hauek abiatzeari. And now, we will listen the music of silence. Orain, isiltasunaren musika adituko dugu. Garunaren hemisferioak abiatuta isiltasuna dituz. Isiltasunaren lautada zabalean, antxe sakonduz, guazen sormenaren basoan barna. Are you ready? Prest, bai, ekin. Arrazonamendua. Thomas Robert Malthusek, ekonomista britaniarrak, 1788ko liburu batean honako hau zioen. Biztanleria beti, elikadura baliabideak baino bizkorrago hazten da. Ondorioz, beti egongo dira gose zilko direnak. Zeintzuk dira bizirik jarraituko direnak? Ikertu beharreko problema zein den zehaztea da lan zientifikoaren lehen urratsa. Problemak hainbat jatorri izan ditzake. Besteak beste, gertaera berriak aurkitzea, aplikazio teknologiko bat garatu behar izatea, eta teoria zientifiko horren kontraesanak argitzea. Emozioa. Arrazonamendua. Malabarista batek pilota batzuk gorantz jauti eta berriro hartu ditu. Esan, noiz eragiten dioten urrutiko indarrak
eta okipen indarrak pilota bakoitzari. Urrutiko indarrak eta ukipen indarrak. Kontuan hartu beharreko aditzak zer eta arrazonamendua gertatzeko. Baloratu, ikertu, analizatu, arrazoitu, pentsatu, hausnartu, oldoztu, deduzitu. Eta ala bat bider sei bider emezortzi. 108 minus 108 gehi emezazpi, 25, bider sei, 80, eta horrela boka ezinik. Oldoztuz, deduzituz, pentsatuz, hausnartu. Emozioa.
Arrazoia. Badakizu zure logelako azalera neurtzen? Eta temperatura. Ze neurri mota dira, zuzenekoak, ala zeharkakoak. Esan honako bihurtze faktoreak zeintzuk diren. Orduak, minututan emateko. Zentimetroak, metrotan. Kilogramoak, miligramotan emateko. Emozioa. Arrazoia. Emozioa. Arrazionala. Emozionala. Arrazionala. Emozionala. Ez egin hori, barregarri geratuko zara. Hau irakurri behar duzula, zu burutik zaude. Zer ari zara egiten? Begira aurreko hauek nola begiratzen zaituzten. Ez darri ez duzu ongi. Kiribiluko zaizu. Gaizki kantatuko duzu. Ahots ez dezu ondo. Esaten dizut, ez egiteko hori, zergatik horren besteko burua uste? Nora zoaz? Horrarazoak besterik ez dituzu. Beldurtu egingo zara, urduritu. Zu pentsatu egin behar dezu. Pentsatu. Iraganean, hobeto zaude, eta etorkizunean. Zuk ere, horrela egin ezkero, beldur eszenikoa biziko duzu. Triste zaude, normala da. Begira nolakoak diren zurekin. Zoroa da, eta eroaten zaitu. Zoroa da, eta eroaten zaitu. Egoek eroaten zaituzte.
ero baten zaituzte. Ai, zeraino. Eguneroko deman. Bukaezineko desafioan, buru bihotzak. Ilargi eguzkia legez. Hotzotza bata. Gorri-goria bestea. Zoramenaren zurrunbiloan, non orekaren fereka. Non alosiaren harmoniaren naretasuna. Goiztia ribiltzen da gizakia. Gizarteak katramilatutako arietan amarratzen da. Amarretzen tarteka eta askatzen. Baina berriz ere, amarratzen eta kaltetzen. Teknologiaren pantaila liluragarrian ahaztuta dabil. Begien aurreko aparatutxootan arreta guztia jarriz, gandu zabala bere begietan ezarriz. Ai, sareak, zein ondotxo dakien gizaki gaixoak, gixaxoak, arraitxoen gisa, bere arietan kilikatzen, kili egiten, zirikatzen, eta azkenik, atzematen. Alde batetik bestera, kale ertzetik ertzera, gora, bera, aurrera, atzera, aurrera, atzekoz aurrera. Gandorrak tente, alkondarak distirante, gorbatak elegante, hausart, adoretsu, baliente. Esku batean maleta santua, belarrian, aparellu bedinkatua. Ezin bestean nora joanean doaz, pilpira bizian, pipijoleak. Non dira? Antxe begira gogoko duten desiran, pipigailoa pizten. Pirri, pio, ontsa zabaltzen. Entzun orduko erantzuten. Uinoiuak oi hartzun bihurtzen. Toki egokia desegokitzen. Leku desegokira egokitzen. Komunean. Antzokia. Jantokian. Geltokian. Bizitokian. Pipi hotzaz bat egiten. Emeki. Biziki. Luzeki. Maiteki. Ez zer erabakitzen? Pipi. Gobidatu guran. Pipi. Azerre. Pipi. Matematikoki. Pi bider pi, 3,4 bider 3,4. Kaltzan duze. Moskorti. Besoak, burua, eskuak, hankak mugituz, teklak ukituz, baina kupiturik gabe kumplituz. Ondokoengatik, lagunengatik, etxekoengatik isolatuz, porroztuz, motortuz, bizia horretan badoak ere.
Eta ez dira konturatu. Ez dira ohartu pipiak dituela haien bizitza pipiatu. Pipi hotsak duela haien bizitza menostu, murriztu, horritu. Segunduz, segundu. Segunduaren milarenean, segunduaren milarenean, izanaren hazia bortzeraino, presaren eza gurtzeraino. Ai, egungo minbizia, izan ezina bizi, eta laster ibili nahiaren neurosia. gizakia? Nor da gizakia? Non da gizakia? Nor da gizakia?
Ara tonat, nora ezean, nora joanean galduak, nabarmenkeriaren azalkerian, haren arantzetan kobrapilatuta. Sentiberatasunaren lorea ezin usainduz gabiltza. Laino zabal baten sabelean galduta. Argi izpigose. Esadazu, nortzu garen, esadazu zinez, bihotza eskuetan hartuz, esadazu arren, nor naizen. Nortzaren. Zuzaren azara. Orainean, etengabe, sakonetik azkon baten antzo, jautiz. Azaleratzen ari zaren, etengabeko zarena. Eta hala, zaren hori izanez, zeu zaren bezala hartzeko eta onartzeko gaidena. Mugarik, ilusio faltsurik gabeko. Betikotasun, betea. Ni izan nintzen, bestek nita ziotena, baita ez ziotena ere. Ni izan naiz, iraganaren umea, eta igarotzen ari zaidan orain honen semea. Ni banaiz, izan naizenaren eta naitekenaren aldian, borrokaren erdian izaten diarduen ametsa. Ni izan naiteke. Izan naizenaren atetik, naizenaren atakara, zugan ahalbidetzen doan izango naizena. Ni izango naiz, ezinaren aurrean, naizenaren ametsa, loratuz joango dena ala. Ni naiz. Nor bere burua ezagutuz zugana, oinutxik doan ez jakina, jakin minez dabilen ez ezaguna. Apalki, bihotza, biluzten dizu. Hau.
itsuek badakite. Itsu ez garenok. Itsu mustuan bizi garela. Elkarrez ikusiz, lasterraren lasterrez. Itsu ez garenok. Ote dakigu begiak itxiz, itsuen jarduna irudikatzen. Kontzientziaren argi printza biziz. Itsu ez garenok. Ote dakigu begiak itxiz, itsuen jarduna irudikatzen. Kontzientziaren argi printza biziz. Begira bazagozkio biziari, benetan, begiak arengan erreparatzen badituzu, bihotza, gogoa, erne izanez? Biziak berak irakaspen asko eskaintzen dizkitzu. Ale emale eskuzabala da. Berak, zeu izaten utziko zaitu. Geldian dagoen harri zutuna. Abian lurretik zerura doan hegaztia. Erroturiko zuaitz garaia. Arrastaka. Txipik japatzen doan aberea. Ondo daki, bere altzoan zuzeu besarkatzen. Ospinik minena txestatu, dastatu behar badizu ere. Ez zaio ezer arrotzi biziari. Guztia zaio amaigabeko sorburu, betiereko, jatorrizko hasiera manko. Antxe dira dantzatzen begininiak, zureak eta nireak, egiazko nitasunaren bilaketan, bilakaera sakratuaren misterioa. Loreak erlea biltzen duenean eta erleak loretik biltzean emaitza beti da eztia. Betilun eta gogoilun egiak arelako. Behar badaia da. Gauetan ez dute ipurtargiek. Biderik argitzen. Iluntasunean, atzeko zaurrera zintzilikatzeko. Horren gaizki ikusten duk gure mundua. Xamuxan.
ez daki non pausatu tximeletak. Lurrean datzan, lore moztuaren gainean, ala haur behartxoaren gainean. Ez daki tximeleta. Giza semeek, gizalabek, errepide hon asko eraiki dituzten arren, tamalez, ez dute asmatzen jakin. Bihotz biderakoa. Eta bai, begira iezaiozu inorekin hitz egin ezinik dabilen umezortzari. Loreari bere sekretua kontatzen ari zaion haur horri. Nori, esan nori biluztu behar dio barrua. Begira, aspaldiko mendiei, larrei, soroei, eder ziren paisaiei, errepara iezaiezu, egungo, autobidei, kale estuei, etxe horratzei, neoizko argi itxusiei, haize kutsakorrari, involuzioaren ala evoluzioaren irautzaren aurrean gara. Zer behar du gizakiak zinez eraldatzeko? Zer gizartearen sarean eragile zuzen izateko? Hitze zelikatu guran zabiltza jendea? Aspaldi nazkatu zen ele-beleen zabarrez. Galderak eragiten du buruaren errotarria. Erantzunak airean dirau. Airean dirau. Nora zoazte mirari eta gertaera harrigarri bila.
Nola? Jendeak ez du horrelakorik nahi, ez. Jendeak bi esku prest, bi beso ireki, bi begia deitzu, irri beroa, hitz altxagarriak, bihotz zabala, eta maitasuna nahi ditu. Haue dauden tokian, ez alda bada gertatzen, miraria. Bestea ni bada, eta ni bestea banaiz. Nola naiz bestearen niaz oroitzen, nere buruaz bezain bat. Bestea ni bada, eta ni bestea banaiz. Nola naiz bestearen niaz oroitzen, nere buruaz bezain bat. Nire eskuek begiratzen zaituzte. Nire begiek ukitzen. Octavio Paz. Badira munduan bidea begiz begizta dezaketen gizakiak. Baita begiz uki dezaketenak ere. Badira eskuz begizta dezaketenak eta baita begiz uki nahi luketenak ere. Badira beste batzuk bidea uki dezaketen arren begiztatu nahi ez dutenak. Eta begiztatu bai, baina ukitu nahi ez dutenak ere bai. Badira begiratu eta ukitu nahi dutenak, eta alderantziz. Baita begiratu eta ukitu nahi ez dutenak ere. Badira bidea begiratu eta ukitzen dutenak. Baina bestei ukitzeko asmoa ukatzen dietenak. Azkenik izan badira urrutiko bidea uki dezaketen arren. Baina presarik gabe, bidea egiten hasiz, bide erdian dagoen errenari sorbalda eskeni, zutoinean dagoen egarberari adore tantak isuri, nora ezean dagoen itxuari norabidea erakutsi. Egiazko durundia, oihartzuna, entzuten ez duen gorrari, hitz egokiak helerazten dakizkitenak. Eta bide saia eginik, gertu, metro gutxitara. Helmugaren azken marra dakusate. Hurbiltzen dira igarotzera. Baina, urrunean, negar oiuak entzuten dituzte. Negar kantu eta lantu. Eta unkiturik, burua
burua giratuz, badoaz bide berri bat urratzera, esku berri bat luzatzera, eskubidearen zantzua, loratzera. Eta zure eskuetan idatzia dago bidea. Haiek erakusten dute zure bihotzak emandako urratsa. Eta guztion urratsak bat eginez, urratsaren hotsa areagotzen da. Han gaude guztiok, ohi bezala, amildegiaren aurrean, gure eguneroko oztopoak gaindituz naiz. Aurrez aurre dago eder zaigun zerua, irudimenez, xamurtasunez, beratasunez, batasunez, haizearen doinu luze zabalez elikatutako zerua. Eta hegoak irekitzen ditugu. Eta haizeak gaitu besarkatzen. Eta besarkada bakoitza doinu bat da. Eta doinu horrek txori izan gaitezen eskatzen digu. Gogo azat bat eginez elkarrekin. Batasunaren askatasunean. Batasunaren askatasunean. Txoriak laino izan nahi du.
lainoak txori. Rabrindanan tagore. Naiz eta txoria txori izan, eta lainoa laino. Naiz eta maiz, lainoak txori izan nahi, eta txoriak laino. Txori lainoak, laino txoriak, biak dira. Zeru egarri. Maite duzuna maitatzen ari zarenean, ez maitatu nola nahi. Badakizu, maitasunak berak ura sortu zuela. Mundu honen atetik poliki sarrarazi. Eztiki, hasi eta ezi. Zeuk noizbait besartean izanez, elkarrekin bat eginez, zeuon artekoa hasi eta ezi izen ezaten. Maite duzuna maitatzen ari zarenean, behartzen nuke gogoratu, agerian duzun maitearen baitan gorderik, maitasuna duzula aurrez aurre su harturik. Azartuz zuzarena, hats hartuz, zu ona dena. Maitea, maitagarria ez bazara, zure ispilua denarekin, maite argia duenarekin, maiteroe bizia espadezu zeure betean dastatzen. Biziari zor zaiona maitatuz. Nola zaitezke bizi maitazale izan? Bizidu maite etzarena bestearen zat. Esan. Zu ere, oroizaite, adiskide maite. Etzerala maitea izango. Ez duzula maitatu halko, eusgarri zaizun maitasuna, ez badezu zeuk, zeure egiten. Sakon-sakonetik, ontasunaren bidetik. Zarena betero izateko zeurekiko, osoro izartzeko geurekiko, guztiokiko, izate mukakabeare.
izartegia. Izate mugagabearen. Izartegia. Izate mugagabearen. Izarte. Kuadroan dantzari sentibera, xamurra, izaten, sentitzen, atseginaren grinaz, sentitzen. Gure baitan, aspaldiko haurtxoa, han, barruan, ezkutuan, 11 emozio galduen arantzetan josia, nahasia, jausia. Negu beltza, negu mina, udaberriaren ernatzeari begira, miserien gainetik loratu nahian, esnatu gura. Gure egiazko nia etengabeko aldaketa sakonean murgiltzeko irrikaz. Itxi begiak, o ikusle. Itxi, o entzule. Eta begiratu zure barrunbearen sakonean. Begiratu zure haurtxo horrek eskatzen dizuna. Kulunkatu gozo, haren nahi. Kulunkatu ezti, arnasketa bakoitzean, lasaitasuna, bakea, maitasuna. Arnaz goratu, arnaz beratu, atsedenaren osoa, egin leku, egin toki arnazari. Arnasa zure etxea da. Han, gogoaren baitan, dirau aurrak, etengabeko dantzan, utsaren barruan, atxaren utsaren betean. Zoaz, zoaz araxe, zoaz aixe, zoaz aske, ez ahaztu, zoaz. Zoaz, danza, zoaz danza, zoaz danza, zoaz danza, zoaz danza.
eskar handiak eman dizkitzuegu. Batetik, ona etorri zaratelako, zuen tartea hartu dezuelako pixka bat gurekin bero partekatzeko, eta aurkeztu egingo dizuet, nahiz eta badakizuen, gurekin hemen misean margotzen aritu den Josu Maroto daukagu, eskerrik da. Hemen nire ondoan, Sartxa Ramirez, dantzaria, ikusi dezue zein ederki dantzatu duen. Opa, Sartxa! Haren ondoan, txelo jolea, danok ezagun dezuen, Pello Ramirez. Eskuinan, Jon Goenaga piano jolea, eta esaten den bezala, trebe eta ongi jo duen gure musikaria. Nire ondoan hitzak eta poesian aritu den Andoni Salamero. Bihotzeia Donostiako bixamon honetan, eskarrik asko, danok zuen bihotza jarriz, hau ere piztu, postu eta postu duzuelako. Danoi, muixo hundi bat.